musuak eta besarkada baino lehen, erronka badaukagu zurezat, Fermin. Zure 40 urteak holtza gainean ospatzeko mundu bira bat. Ala! Poliki pieza oso ezatzeko. Zer? Ni hori zebera, esateran entorren, 2008 besterako, badudala pres, bira mundiala! Eta sarrerak lortzeko? Ferminek zerbait gehiago aurreratu du, eta gira mundial horretan, anuetan, izango dugu hitzordu garrantzitsua, baina aizue, ez baduzue sarrerarik, lasai baduzu aukera Mexikon, Berlinen, Bartzelonan, beste bat tokitan, baten batek ziurre guztietan aneko duela, eta aizue, argi, Ferminen sarrerak lortzeko itxukeria hori gaixotasun ere bilaka daitekeela. Poliki. Oso pozik daudezu ikusteaz, da hori dana baina musuak eta besarkada baino lehen, erronka badaukagu zurezat, Fermin. Zure 40 urteak holtza gainean ospatzeko mundu bira bat. Ala! Poliki pieza oso ezatzeko. Fermin Muguruza gaurkoan ere lerroburuetan, akaso lehendakaritzarako inbestidurara ere aurkeztu nahi izan du, gaurko egun honetan? Ni hori zebera, esateran entorren, 2008 besterako, badudala pres, bira mundiala! Bai, ikusten duzue, ez dela ez datarik faltako eta abenduko Bilboko sarrera horikin kolpeka, ostiaka, ordenagailuarekin diote, aritu du ostean, orain beste fase berri batean sartuko gara, baina orain bidai agentziak ere tartean sartuko dira. Nor joango ote da Mexikora? Nor joango ote da Berlina, Zurich, Bartzelona, zenbat eta zenbat, baina izue, gertuago dituzue Toulouse edota Bordele, Euskal Herrian, Anoetan, estadioan, akaso, ez dakit, alako une hunkigarri gehiago izango ditugu, haze saltxa sarrerekin, ez da? Akaso bat baina gehiago ja honezkero ez daki, jokoan hasi, estraperloan, hori ez. Tira, gauzak honela, datak saiatu gara, hemen murtsikatzen, zui ere ikusgarri eta eskura jartzen, baina bide honetan pentsatuko duzue, denok, ote dugu sarrera? Bere komitapenaren zainako. Fermin. Akaso berbara, mezua pasaraziko duzue. Ez diogu txike egingo gure gaitzakeria azidoari, eta gauzak honela, Fermin, baten eta bestean ikusi dugu, baina badakizue detaile handikoa dela, ez Urkullu bezalaxe, eta izue bere kontzertuetara joaterik ez duzuela, bera, zuen gana. Dekozu anekdota barregarriren bat edo zer kontetako? Bai, ia kontzertu guztietan gertatzen da beti zerbait, ez? Kontatuko justo duela 3 hilabete, joan nintzela Zabaiako gartzelara, joan nintzen deskontrolikoekin. Orrun justo, sarreran badagoela kontrol bat, ez? Orrun, karnetak eskatu zizkiguten eta hola, torri ziren, etzainak, zeintzu ginen eta hola, behiratu zuen horrela, ez da gizera, eta betan. Coño, hemen, el de siempre! Halako historia gertatzen daizke, furgoneta barruan deno, hasi ziren parrez lehertzen, eta ni, bueno, bai, ni naiz. Navarra Maritimako festagiroaz hizketan hasiko dugu gaurko analisaren tartea, Bidasoaldetik bagoaz Iruñe aldera, baina Iruñeri galdetu nahi diogulako noski alardeak hainbat direla aipatu izan da Iruñe, baina
deigarria da akaso emakumeak baztertzen dituen aldarde batek beste urte batez bere bidea egin duela eta bazterrean utzitako konpainiek ibilbide publikoa egin dutela, baina tira, azken batean ez da, hemen bi alarde daudenik normaltasunez. Hau ez dakit, Irungoek bestera batera bizi omen dute, tira, guazen pixka bat gora egotzera fokua, nola ikusten dugu, gainerako biztanleok? Egia da ez dudala ideia askorik gaiaren inguruan, orduan sartu naiteke enbolau batean, baina egia da gustatuko litzaidake gehiago informatzea, baina egia da ezakit egoera berdinan egongo den Hondarribin dagoen egoeraren inguruan, uste dut pixkat aurrerago daudela, baina, interesgarria iruditzen zait gai horretan sakontzea. Bintzat, jakiteko zer pasatzen den. Gauzak honela ikusten duzu, alardearen kontua ez dela erraza, kanpoaldetik modu ez dakit, zuhur batean, objektibo batean azaltzen, segia da, halako desfileak ikusita, baina tira, izue, norberak tokian toki baditu bere ohiturak, baina ez dugu aztuko emakumeon parte hartzeak lehentasuna baduela, bai kuantitatiboki eta baita kualitatiboki ere. Tira, nahi ala ez, Euskal Udara Irunen hasi eta Hondarribian bukatzen da, ez baldin bada gure auzoko Iako Porrontxo jaietan, dozein kasutan, garrantzitsuenak munduan bakarrik ez Euskal Herrian, hiriburu zaharrean, Iruñeren izena ere horren lekuko duzuelarik. Goazen Irun aldetik Iruñara, noski baietz. Iruñe, geure ohiko ukitu azido honekin, hainbeste egun aurten bereziki gainera, 2 asteburu bere baitan hartuko dituzte Sanferminek, arropa zuria mordoa izango duzue, ez dakigu erabili eta jaurte egiten duzuen, ala garbitu, ez dakigu oso ondo zein produkturekin, akaso patentatzeko ere aukera izango zenukete. Goazen murgiltzen astera, larun batean saio berezia dugu zuzenean Iruñetik, elkarrekin izango gara, plazer handiz beste urte batez Iruñe, edozein kasutan aterrizatze aldera. Aholku batzuk, lehen murgiltze bat, badatoz 2024ko Sanferminak eta desiatzen iruindarrak, nafarrak, euskaldunak, zenbat eta zenbat giri aterrizatuko diren gainera? Bai, aipatu duzu, ea zer egiten dugun arroparekin, batzuk dagoeneko ja, badugu normalean, badago armairuan horrelako espazio bat izan kutxa batean edo izan apal batean Sanferminetako arroparentzat. Eta batzuk ja, esan dudan bezala, ja probatu dugu ea ongi daukagun, ea txiki, ea ondi eta berria erosi behar baldin badugu, ze bestela, batzuk azken momentura arte itxaroten dute arropa txuria erostera joateko eta, gero komeriak. Baina gogoak eta ilusioa, geroz eta ageriagoa da. Esaten da, Nafarroan edo bereziki Iruñan eta Iruñerrian urtea bitan amaitzen dela eta bitan hasten dela. Eta aste honetan, egun horietan gaude, ez? Dena itxi behar da, dena utzi behar da eginda alde batetik Sanferminetan oporrak hartzen dituzten guzti horiek, eta dena prestatuta utzi behar da, uztailaren 6-tik 14 biziko ditugun Sanferminak ospatzeko eta gozatzeko. Eta hor, nik uste dut aipagarria dela eta aipatzekoa dela egun hauetan tabernek, jatetxeek eta nola ez, eta orain sartuko gara aurtengo berrikuntzekin, nola baita esatearren, auzolanean lanean ari diren guzti horiei. Hori galdetu nahiko genizuke hain zuzen ere, Iruña, aurtengo nobedadeak zeintzuk dira, ze egia da, hasieron garaiak, ez garaiak izan ditugula, aurtengo Sanferminak nola datozkigu, ze
Nobedadeak egitarauari dagokionean musika kontuak bukaerarak utziko ditugu, baina edozein kasutan herri Sanferminek izango dute pentsatzen dugu euren espazioa eta konbibentziazko Sanferminak ere iragarri ditu Asiron jaunak. Alkatea baino superalkatea dela esan genezake, Sanferminetan konbibentzia, emakumeon parte hartzea bermatzea, segurtasun kontuak, egitarau amaiezin bat, superbotereak behar ditu, alkate honek itxuraz baditu, tamainagatik bakarrik ez baditu. Nola datozkigu Sanfermin hauek? Bueno, superbotereak aipatu dituzu, superbotereak ez dakit, baina nik uste dut nahiko ongi antolatzen dabiltzala udaletxe aldetik Sanferminak, ez? Aipatu duzun segurtasunarekiko denek gozatzeko aukera izateko, eta ikusi beharko dugu nola gauzatzen diren, baina ere aipatu duzu aurten herri Sanferminek ere oplaza berriz hartuko dutela, eta badaude ja bertan txosnak montatzen, apaintzen eta polit-polituzten egun hauetan, 6-tik 14 egun horietan kriston giroa jartzeko, eta ere aipatzearren herri Sanferminek espazio izango duten bezala, beste kolektibo ezberdinek ere Antoniuti eremuan ere eszenariotxo eta eremutxo bat izango dutela. Hori beraz herri Sanferminen eskaintzari dagokionean, konbibentziazko Sanfermin batzuei buruz ere aritu da Asiron alkatea azken egunotan, ez da, eta liskarrik falta izan azken urteetan, baita epaitutako iruindarrak ere tira urteroko kontu hainbat, goazen pixka bat edon zein kasutan, kokamen bat egitera, badirudi azken urteetako kuriak kaleko kontuak direla hemengo kontu bakarrak, baina akaso 78 ere atzera egin genezake kokapen sakonago bat egiteko, ezta? No sabíamos nadie, no estaba casi nadie, era una noche, imposible de decir. Herido de bala en mano, las en el camino permanecen las 16 personas que ingresaron. Ramón Vélez de Menestaba, herido de bala en el abdomen, fue operado. Evolución subescapó y se practica una intervención de extracción de salud en el busto, herido de bala del brazo derecho. La víspera de los Sanfermines, que se ha hecho, era una época en que efectivamente aquello estaba muy complicado. La pasada noche se han registrado nuevos enfrentamientos entre la policía, ha efectuado varios disparos de pelotas de goma, dispersando a... Para esto no existe calle. No permiten las instituciones. ¿Cuál es el que va a ocurrir aquí esta primera? Y el primero era de todo el mundo. Esto es una torpeza. El día de hoy ha dado la intención de ser una jornada de lucha en Pamplona. A ver si te pones de acuerdo con Vulcano 2 y a ver si cogen a la gente por la espalda empleando únicamente la goma, a ver si disuelves un poquito todo lo que hay delante de la Diputación. Iruña Astitze gure analista favoritoarekin segitzen dugu, Iruñeko kontuei buruz hizketan aritzeko zer esanik Sanferminei buruz. 78ko Sanferminen irudi batzuk berreskuratu ditugu, besteak beste, azken hamarkadeetan eta lehenagotik ere, Nafarroak bizitako eskubide urraketa nolabait errelatatzen, biltzen eta ahalegin handia egiten ari den gizarte bat delako, eta baita erakunde publikoak ere salbuespen. Bide horretan, aurtengo Sanferminak ere, konbibentziazkoak izateko erronka, misioa badu Iruñako udalak, nola ikusten duzu kontu hau? Zeintzuk dira helburuak edo nola uler genezake Asironek iragarritako hau? Nik uste dut Asironek argitaratu duen gutun honetan azkenean jasotzen duela ere udalean dauden alderdi guztiek egindako ez akordio moduko bat, baina bai adostutako mezu edo konpromiso bat, ez? Pixkat helaraztea hori herritarrei. Eta, iruditzen zait, gutun horretan Asironek Iruñeko alkateak azaltzen duela begiratu daitekela perspektiba ezberdinetik, eta ezin ahaztu
urtero agertzen direla edo ezagutzen ditugula hainbat eraso sexista izaten direla gure jaietan, ez bakarrik San Ferminetan, adibidez, orain aurreko asteburuan, asteazkenetik igandera izan diren Barainaingo jaietan, 5 eraso sexista egon direla salatu du bertako talde feministak eta kontzentrazioa egin dute ere gaur arratsaldean, eta bueno, alde horretatik ere ikusi beharko da nola garatzen den kontua. Aipatu duzu ere, eta bueno, ikusi dugu irudietan nola Germán Rodríguezen oroimena beti dagoela San Ferminetan presente, bereziki uztailaren 8an, eta pixkat ona ekartzearren goizean San Fermine 78 gogoan plataformak omenaldia egiten duela Orreaga etorbideko monolitoaren aurrean ordu batetan, eta aurten bertsoak egongo direla, baina beti bezala musika ere, eta tartean La Furia eta Fermin Valentzia egongo direla. Eta gero, arratsaldean urtero bezala, peinak isilik ateratzen dira, egun bakarra da peinak zezen plazatik isilik ateratzen direla, eta omenaldi berezia egiten diote urtero uztailaren 8an Germani. Zalantzarik ez, horretarako da hain zuzen ere gure hiriburu zaharra, eta bide horretan, Iruñe, goazen murgiltzera une garrantzitsu horietan, egia da, txupinazoa atzean utzita geratuko dela, ez dakit, aurtengo San Ferminetako maratoi honetan, edozein kasutan uztailaren 6 horretan, Udaletxe plaza hori, mundu zabalean erraldoi dirudien hori, bertaratuta, ez den, hain handi ez den hori, baina zenbat eta zenbat jende batzeko gaitasuna duen, azaldu dizaiegun entzulei, ikusentzulei, ez da bakarrik koetea jaurtitzen den unea, aurten duguna dantza talde tradiziozkoak jaurtiko duena, ondoren zer gertatzen da gaiteroekin, itxaron pixka bat, lankidei eskatuko diogu. Goazen berriz ere plaza horretara itzultzera, une bizi hori. Iruñe, gaiteroak. Askorentzat akaso ez ezagunak, baina nortzuk dira Iruñeko gaiteroak, hain ausartak diren gaitero horiek? Bueno, nik uste dut San Ferminetan asko lotzen dela momentikoekin, eta momentiko horiek oso harremanduta daudela bai harremanekin, sozializatzearekin eta baita musikarekin. Gaiteroak dira San Ferminetan musika jartzen duten horietako batzuk, eta horrelako momentikoak uzten digutenak, baina ez hori momentiko hori bakarrik, baizik eta adibidez, erraldoi buruan dietakiliekin joaten direlako, eta haien erritmora dantzatzen dutelako erraldoi gehienek, ze azkenekoak ez, Brauliak txistuen erritmoan dantzatzen du eta. Ikusten duzue, hori beraz, Udaletxe plazan eta handik gertu, Gaztelu plazan, aurten ez da polemikari falta, konbibentzia kontuak hasieronek zerbaitetara ekarri ditu, ez, pentsa badakizue eskuin muturra igual dugu, izen ezberdinak dituzte, baina mezua berbera izaten da. Euskalduntasun edozein usaitxo antzematen badute, arazoa dago bertan, naiz eta Nafarroan erroldatuta izan, musikari euskaldunekin ere zenbaitzuk halako fobia badute. Hori aintzat hartuta San Ferminetako gitaraua infinitoa dela. Tira, badirudi eskaintza bakarra dagoela, ez, baina honi buruz ere azalpenak eman behar izan ditu alkate Txit Jaun Gorenak. Hori izango da, nik dakidana baino gehiago dakitelako. Ideologizatua ez dakit nola deitu daiteken pertsona edo talde bat bakarrik hizkuntza batean abesten duelako. Badira hor Belen Agirera bezalako artistak, bada Eldrogaz baita ere, badago Gorka Urbizu, benetan, horiek dira momentu honetan Navarra-arena bezalako aretoak jende gaztearekin betetzen ari diren taldeak.
Noski, pentsatzen dut, Danero eta Alba Iruñeko Pepeko zinegotzik beste gusto batzuk izango dituztela, baina, haiek ere seguro nago beste toki batzuetan haien neurriko taldeak topatuko dituztela. Hori du San Ferminek hori dute, ez denentzako programazioa dagoela toki guztietan. Osea, ez baduzu hori gustoko, izango duzu gustoko adibidez, konpainia kalean egiten dena, edo foruen enparantzan egiten dela programa ezberdinak daude, toki ezberdinetan, eta jende ezberdinarentzako. Zindagigu, ez da, Iruñe, gauzak horrela ase direla. Ez dakit, non ikusten ote duten batzuk arazoa kontu honetan. Ziur, musika estiloari lotuta ez dijoala, kaso ez da? Ez dutela... Ez dakit, izaera bat indartzerik nahi, jatorrizkoa izan daiteken izaera bat, akaso Zorion Erekurekin lotura izan dezakena, edo Laharraeko aurkikuntzarekin. Nola dagoen kontua, Iruñe, argizpi batzuk, mesedez? Nora joateko asmo duzu, ze kontzertutara zoaz? Komentatu behar nuen lehenik, harritzekoa dela, baina ez da harritzekoa ze azkenean denok ezagutzen dugu nolako jarduna duten, hainbat edo sektore politiko batek, baina niri grazia egiten dit, beren kanpaina askok, bai udalerako eta baita Nafar parlamenturako nafartasun sentimendu horrekin lotzea, eta joaten baldin bagara, adibidez, Gaztelu plazako estenatoki gainera igoko diren artisteetan, asko eta asko, euskaraz abesten duten horietako asko, edo gehienak, nafarrak dira. Orduan, guazen ikustera, errebisatzera pixka bat, eta ni nora joango naizen, joango naiz pixkat sobre la marcha. Baditut, ja, hainbat kontu ja identifikatuta, baina egia da oposaketak egiten nabilela, orduan badut unitate didaktikoaren defentsa, eta ja jarri didate egun bat dela 9, baina tira, hor aipatu beharra dut, ez dudala galduko 8ko zetaken kontzertua. Beraz, ez dakit nola joango naizen. Bueno, kontzertua eta etxera, noski. Tira, ikusten duzue. Iruñe kuleroak ere zintzilikatu izkigula gaurko analisi honetan, eta kontziliazioaren izenean, akaso, halako esleipen publikoak, oposaketa lan hauek ere, tira, sekretutxo bat. Inguru horietako langile jendeak izaten ditu, halako trukotxo batzuk, oporraka hartu ezean, jarduna berere egokitu egiten baita. Tira, oposaketen kasuan ez dakigu nola gongo den kontua. Iruñe, larun batean, uztailaren 6an, saio berezia zuzenan Iruñetik, Iruñe Astitzekin, plazerra izango da, noski baiez beste urte batez. Eta zer esan, Euskaldunok bertara joateko aukerarik ez baduzue, pintxatu Hamaika Telebista hemen izango dituzu eta zuzenean bertako berri ematen. Iruñe Astitz, gaurkoz agurra musika eskaintza honekin, ez dakigu azkenan bertaratzeko aukerarik izango te duzun, uste dugu baietz, baina tira, kontatuko diguzu. Hori, datorren asterak utziko dugu. Ondo izan. Bai, larun batean ikusko dugu elkar eta nila txitsipurdi daukat, txitsipurdi, urduri. Larun batera arte, aio. From all over the fucking place of the earth. Io andai dal primo vecchietto a dire, do you know where girls here, they stay together? For me it was kind of a lost paradise. Because it was really an explosion, processing identities. It was life-changing to see older versions of myself. I'd never seen this before.
Zuzeneko musikaz hizketan segiko dugu ikusi duzue, Zetakeko Peio Reparaz Hernanin Udal Plazan, San Juan jaietan zaletu ezinguratuta, bestelako estilo batean handik nahiko gertu. Añorgan izan baitira, Txiltxoko eta La Txama. Hain zuzen ere, estreinua, mundiala, izango dena. La Txama badakizue, korrido tumbado hauek, Euskal Herritik, Donostiatik mundura, eta estreinua, lehen kontzertua egiteko hautatutako tokia ere, ez da ez edonolakoa izango. Igeldon izango baitira asteburu honetan, eta tira, honekin pixkanaka ere agurtzen hasiko gatzaizkizue, badakizue, egunotan musikari ere tarte eskaini diogula, aktualitatearen parte ere badirelako, eta besteak beste, gai sozialei tarte eskaini ditelako, eta ezagunak egin dira oso baita ere, besteak beste euskal presoen auziari ere eskaini diotelako, euren 3 abestietako bat, eta sare sozialetan ere bolo-bolo dabilelako. Besterik ez, ostoguna, maite zaituztegu, gu astelenean bueltan izango baituzue, zintzo, eta zuek ere bai hor bestaldean. Mila esker beste behin ere hor izateagatik. Eskerrik asko, Gabon. Tienes cara de buena, pero yo sé que eres, ay, vaya chama, al ángel de Ararar. Le echa una plegaria para que no vuelvas más. Y me da igual, chiqui, me da igual. Mientras tenga mis primos un poquito de fumar. Yepa, no sé dónde se esconde mi musa que abusa y me usa y no sabe dónde está, no sabe dónde va. Santurtzitik iritsira, loitzulera itxasontziz. Berauniko jarri ondoren, agirre lehendakari, ardo errekak polvorina, bera lertzeko aski, ez deitu kontrabandista, muga puta honengatik, Guadalupe. No está todo perdido, todo las queman de gusta, la Virgen denos un sitio, Guadalupe. Guazen etxeko guztio, lezorreiz dieta rekalde, pirata udari marino. Zabaiako kartzelatik eskutitz bat jaso dut nik, malkotan blai geratu naiz, ezin zaitut ikusi. Itzulera zitarik ez, noiz etorriko zaren, itxoiten nabil berriz, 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 berriz. Kartzelan denbora gehiegi, zuk euskera hitz egiteko, ez dakit merezi du